Kaixo, gu Internacional Plastic gara, eta gu Aner, Aimar, Hodei eta Oihan gara. Dokumental honetan gure herriko arazoak azalduko dizuegu. Adibidez hondakinekin eta gure ekosistemarekin. Baita ere ondorioak eta arazoak azalduko ditugu. Honelako lekuetan kasu hauek ikusi dezakegu. Hondakin guztia airearengatik eta ibaiarengatik itsasora joaten da. Eta itsas animaliak kaltetzen egiten dira eta hiltzen dira. Eta horregatik jaten dugunean, astero ahal dugu irentzi 5 gramo plastiko, horrelako tarjeta bat bezala. Orain dendari bati egingo diogu galdera bat eta beste pare pertsona batzuei egingo dizkiegu beste galdera sorta bat. Kaixo, Kaixo. Galdera bat egin nahi nizun, eta noizbehinka etortzen jendea telazko, bueno, poltsekin, ba, plastikoa ez erabiltzeko? Bai, bueno, hasieran aldaketa egon zanean, bueno, plastikoakin berziklatuta eta hoi, hasieran ba, asko ekartzen zuten. Baina orain ja momentu hontan asko erabiltzen dute plastikoa jendia. Fruta dendariak esaten duenez, lehen plastikozko poltsa gutxiago erabiltzen ziren orain baino, eta telazkoak erabiltzen ziren. Eta urteen pasoekin, ba, plastikozko poltsa gehiago erabili dira eta telazkoak gutxiago. Gainera, horregatik uzten ditugu hainbeste poltsa lurretikan edo gure itsasoetan. Gainera, lehen aipatu bezala, gure itsas animaliak harrapatuta geratzen dira hor bertan. Eta horregatik hil edo suntsitu ahal daitezke. Zer egiten duzu normalean plastikozko botilak edo poltsak erabili ondoren? Ba, plastikozko poltsak gordetzen ditut etxean, ba, beste behin erabiltzeko, edo gimnasiora joten naizen arropa zikinak bertan sartzeko. Eta plastikozko botilekin, ba, sukaldatzen dudanean olio zikina bertan sartzeko eta ondoren botatzeko, edo bestela zaborretara botatzeko. Uste duzu etxean birziklatzean benetan eragiten duela ingurumenari? Bai, nire iritziz beharrezkoa den zerbait da, naturari laguntzeko eta kontaminazioa gutxitzeko, eta etxe guztietan beharrezkoa izan beharko lukeen zerbait dela uste dut. Uste duzu ohitura batzuk aldatu beharko zenituzkeela hondakin gutxiago sortzeko eta zergatik? Bai, nire iritziz, plastiko asko erabiltzen da produktu guztietan, erosten duguna supermerkatutan eta janari guztia beti plastikoz inguratuta dago, eta plastikoa badakigunez, ba, asko kontaminatzen du Orduan nire ustez, ere hasi beharko ginateke erabiltzen, beste material bat gutxi kontaminatzen duena. Maialenek esan bezala, plastiko asko erabiltzen dugu. Zehazki, Espainian 45,7 da. Lehen handiagoa zen, baino, paperarekin ordezkatu egin da. Eta horregatik paperaren erabilera handiagoa egiten da eta plastikoarena murriztu egin da, baina hala ere oso handia da. Erosketak egiterakoan normalean telazko poltsak erabiltzen dituzu? Bai, gehienetan telazko poltsak eramaten ditut, baina egia da batzutan ahaztu egiten zaidala edo momentuan bertan zerbait erosi behar baldin badut, ba gainean ez daukat beti telazko poltsa bat. Orduan batzutan bai erosten dut bertan plastikozko poltsak, baina normalean eramaten ditut nik etxetik. Badakizu plastikoa nondik datorren? Ba, egia esan zehazki ez dakit nondikan etortzen den. Badakit birziklatu egiten dela, baina nondik datorren ez dakit. Gehienek Maialenen kokalekuan egongo zarete, hau da, ez dakizutela nondik datorren plastikoa. Plastikoa, egia da esan bezala, erreziklatzen dela eta parte bat hortik datorrela, baina bestea petroliotik dator. Plastiko guztiak berdinak direla uste duzu? Ez, mota askotako plastikoak daudela badakit, baina ez dakit zehazki zenbat eta zeintzuk diren. Maialenek esan bezala, plastiko guztiak ez dira berdinak. Zehazki, 7 mota daude, eta horietako famatuena poliespana da. Zer uste duzu gertatzen dela, zaborretara botatzen ditugun plastikoekin? Ba, birziklatu egiten dela. Elkartu egiten direla plastiko horiek eta beste bat sortu. Maialenek esan bezala, plastikoa zabortegi batera eramaten da, baina berak esan du denak elkartu eta beste bat sortzen dela, eta hori ez da egia. Esan bezala, 7 mota plastiko daude. Orduan, denak sailkatzen dira juntu eta ondoren plastiko berri bat sortzen da plastiko mota horiekin. Kaixo Luismi, ezagutzen dituzu birziklatzeko edukiontzi koloreak eta zer sartzen den bakoitzean? Bai, claro. Etxean erabiltzen ditugu. Organikoantzat daukagu hala saski txiki bat marroia eta bere poltsa bereziekin. Gero papera normalean egiten dugu, daukagu kutxa bat prestatua papera birziklatzeko eta gero pues, horian enbaseak soilik, tetrabrikak eta holako gauzak, eta gero daukagu beste bat, errefusa botatzeko. Prest egongo zinateke zure ohiturak aldatzeko hondakin gutxiago sortzeko? Bai, a ber, azkenean, birziklatzea garrantzitsua da, baina badago gauza bat egiten duguna denok, garai batean egiten zena dela berrerabiltzea. Guk orain oso ohituak gaude plastikozko botilak erabiltzea, eta oso ondo dago birziklatzea plastiko hori, baina plastiko guztiak ezin dira, edukiontzi guztiak ezin dira birziklatu. Orduan, garai batean erabiltzen ziren kristalezko botilak, eta askoz denbora gehiago behar dute biodegradatzeko, baina askoz ere berrerabilgarriagoak dira. Orduan, prest egongo nintzateke holako gauzak egiteko. Uste duzu birziklatzeari buruz gehiago irakatsi beharko litzatekeela eskoletan? Jakitea zer eta nola egin behar den garrantzitsua da. Azkenean ez baldin badugu ondo birziklatzen ez du ezertako balio. Jende asko adibidez plastikozko edukiontzian botatzen ditu, bueno, plastikozko, eske ez, berez ez da plastikoa, da enbasen edukiontzia horia. Orduan, botatzen baldin badituzu hor, bota behar ez dituzun gauzak, ze badire plastiko batzuk ez direla birziklatzen. Orduan, pues, ez du ezertako balio horret, eta horretarako beharrezkoa da, hezkuntza edo erakustea, eta leku aproposena ikastolak dira. Badakigu poligonoetan eta industrietan hondakin pila bat sortzen direla. Hemen adibide batzuk. Txoritxo hau ikusi duzuena, ahal diogu kaltetu, fabriketako hondakinekin, lurrean dauden plastikoekin eta, hondakin guztiekin. Orain, MATRko kide batekin egongo gara, non esplikatuko digun bere esperientziarekin zer ikusi duen. Ez dakienerako MATR enpresa da enpresa bat non saiatzen dira plastikoaren murrizketa lortzea. Gainera, umeentzako egiten dituzte hainbat saio eta esperientzia hoi partekatu ahal dituzte. Nola ikusten dituzu kaleak, adibidez Martutene edo Errenteria, ibaiak ere bai, orain? Nik gaur egun edonon ikusten ditut, zaborrak, batez ere plastikozko hondakinak, horiek dira hondakinen artean gehien ikusten direnak eta batez ere zigarroak, azkenean plazetan, parkeetan, jendea, ibiltzen den tokietan edonon ikus daitezke, jendeak, oraindik ez daukalako bereganatuta, zakarrontzietara botatzea gauzak eta kaleak guztiz, zaintzea. Hemendik 10 urtera nola ikusten duzu egoera? Nik uste dut horrelako erronka potoloari aurre egiteko denon laguntza behar dugula, bai legediak aldatzen jarraitu behar dute, produkzioa hobetzen, material hobeagoak sortzen eta herritarren, laguntza ere behar dugu. Ni positiboa naiz, uste dudalako egunero daukagula gure etorkizun hobeago bat sortzeko aukera. Azkenean, herritarrok daukagu botere handia, zeren egunero kontsumoarekin eta gure ohiturekin, zabor gutxiago sortzera bideratu, dezakegu. Beraz, denon laguntza behar dugu eta denok elkarlanean lan egiten badugu, nik uste hobera egingo duela etorkizunak. Zein inpaktu dauka zaborraren arazoa, hirietan eta guzti? Alde batetik, kutsadura, bisuala, zikina ikusten dugulako, eta kutsadura, fisikoa eta kimikoa, hau da, zaborra lurrean egoten baldin bada, ordaindu behar dugu gero langilego batzuek hau garbitzeko, hau da, inpaktu ekonomiko bat dauka, denok ordaindu behar dugu kaleen garbiketa eta estoldak edo alkantarillak ataskatzen badira, eta gero azkenean, ingurumenean kutsadura bat sortzen duenez, bai fisiko eta bai kimikoa, gure, pertsonen osasunean ere eragin bat dauka, eta zabor hauek gaixotu egiten gaituzte, zeren, lurreko zaborrak ibaietatik edo haizearen eraginez Itsasora iristen dira, plastikoa da ohikoena eta hori txikitzen joaten da, baina ez da inoiz desagertzen, eta uraren zikloaren barne bihurtzen da gure airearen parte, elikaduraren parte, eta azkenean guregana ere itzultzen denez, irensten dugu gaizki kudeatzen den zabor hau. Esaten da dute ikerketek astero 5 gramo plastiko jaten ditugula, beraz osasunean ere eragin negatiboa dauka. Eta hau izan da guztia, espero dugu zerbait ikastea eta asko gustatzea. Mila esker.